dantzan hariko den azken taldea izango dugu, poloniarrak dira eurak, eta ez da gizte traza hartzen diezun hauei. Varsoviatik datoz, Poloniako hiriburutik dator, Varsabianka izeneko taldea daurena, eta gazteak dira esan, dantzari gehienak, eta beti bezala musikariak euren tokian berehala esertzen dira, eta dantzariak ari dira orain pintatzen eta prestatzen ikusten ditugu, beraz, abek apain jantzita datoz. Eta ez hori bakarrik, Maider, oraintxe ikusten ari garen irudion arabera, euren musika tresneria ere oso zabala eta anitza ere bada, ez da? Bai, haizezko instrumentuak, sokazkoak ere bai, eta okerazpa gaude Imanol astear dira. Halaxe da, aurretiko aurkezpena egiten ari dira. Gogoan izan, Poloniako Varsabianka izeneko taldea dugula, oraintxe hemen iruditan.
Ikusten duzue, Poloniako Varsavianka taldearen saioa hortxe amaitu dela. Zer esango dizuegu bada, bikaina iruditu zaigu benetan dotorea, zentzu guztietan, bai dantzari dagokionez, jazkerari dagokionez, musika aberatsa, instrumentazio bikaina, eta hortxe propina eta guzti. Eta Maider, hortxe propinarekin ari diren bitartean, zuk bi dantzari, bi ordezkari behintzat zure albora ekartzea lortu duzu, ez da? Hori da, Varsavianka taldeko bikide gurekin ditugu, buenas noches. Buenas noches. Egia esan, talde honek folklore kulturaren bidezko hezkuntzan sinesten du, vuestra máxima es educación a través de la cultura. Eso como... En nuestro país el folclore y nuestra cultura es muy importante para nosotros y existen muchos grupos de folclore y desde los chiquitos, niños muy chiquitos, desde 6 años, bailamos en unos grupos. La mayoría de nosotros, antes de bailar en grupo universitario de la Universidad de Varsovia, de donde nosotros somos, bailaba antes en grupos, para los niños. También tenéis programas educativos para niños también, ¿no? Sí, para las escuelas. En escuelas tenemos asignaturas de música, de los bailes nacionales y de la cultura también polaca y sobre el folclore. Bueno, ez dakit hemen Varsaviankoko bi dantzarirekin gaude, baina ona jendea hurbiltzen ari da Imanol eta propina aipatu duzu eta propinarako prestatzen ari da, inguru hau. Itxura ala du,